Kaixo, egunon, hementxe gaude, ausartu gea, Xabi eta biok, eta lehenengo aurkezpenakin hasiko gea. Nire izena Maite Asensio da, eta, aisialdian egiten dut lan, irakasle ikasketak izan arren, hezkuntza formala ez dut inoiz oso gertuko sentitu, ez dut, ez naiz asko sartu mundu horretan eta gehiago sinistu izan duet beti hezkuntza informalean, askoz gertugoko iruditzen zaitelako eta askotan beste intentsitate bat daukalako eta benetan sinisten detelako horretan eta aisialdian eta hezkuntza ez formalean lortzen dian gauzetan. Orduan, urtsintxa eskolan egiten dut lan, hasi nintzen ez hitzaile bezala, eta evoluzionatu, 17 urte damazkit urtsintxan, orduan, ez hitzaile bezala hasi nintzen, hizkuntza normalizazioako arduradun edo izan naiz, eta gaur egun bertako koordinatzaile orokorra naiz. Egunon, Maite, egunon dan hori, eta guztia oso arraroa da, ez bakarrik, ez dago publikorik, suposatzen dugu hartzen dutela, nintza bilanda bidea naiz, ikerlaria derekezela naiz lanbidez, eta ni ere biletan dago Gaztiabi taldeetan, Bilboko Begoña auzoan, baina nire ibilbide profesionalean datu bat akademiatik edo urbildu naiz aiziaren fenomenora. Urteetan egon nintzen Deustuko Unibertsitateko aiziasko ikaskuntzen institutuan, nire doktorego tesia ere aiziasko programa batean egin nuen, aizia eta giza potentziala, ditzen den programa batean, eta zertu nuen entrevista. Esan da, entrevistarekin zehar eman ditugun gizakiok, konkretuki gizakien artean euskaldunok, eta euskaldunen artean konkretuki adin diferentetako bizkaitarrak. Gaur egun Euskal Gaien Institutuan egiten dute lan, ikerlari bezala, eta egin honetiko interesatuko jarretzen dut aiziaren fenomenoan. Ez dut klabe handi bat dela, gure gizarteak ulertzeko, gure gizartean eragiteko, eta gaur dagoenarekiko, euskararekiko ere bai, ez dute lotura handiak bat dela. Eta, esan behar dut, niretzako segurtasun handiak baten dira Maite benegoteak, eta elago pertsona bat zuzenean amazazpiotegutan lan egin duena aizialdean, eta ziur gazkeri pertsuk ezako dituzko gaur zentuzko gauzak, eta behar bada beste deribazio bateko mago ditu. Zehazki aurreta gaztekin nindet beti lan, eta nahi interesatzen zait aldi beren zure helduen aisialdiaren inguruko ikuspegi hoi, eta pixka bat zentratzeko ez, azken aisialdia beti lotzen dugu gozamenakin, ondo pasatzeakin, azkenen gure denbora libre horretan denok bilatzen dugu, plazerra sortuko digun zerbait, ezta? Bilatzea, eta, aisialdi antolatuan ere hori bilatzen da, naiz eta hain modu naturalen edo ez eman, baina bai da antolatua, pentsatua, plazerroi sortzeko, baina plazer horrekin batea, pixka bat, nahi garrantzitsu nahi ditzaitena dela, balioetan ezteko. Eta balioetan ezten dugunen, euskeraz. Ezta? Urtsintxan urte asko damazkigu, gure helburu nagusia da hizkuntza normalizazioa. Aurre eta gazteen aisialdian hizkuntza normalizazioa. Eta nire ustez, eremu euskaldunetan, hori baliteke modu naturalean ematea, ez? Baina eremu ez euskaldunetan edo hain euskaldunak ez diren eremu horietan eskolan euskeraz ikasi eta eskolatikan kanpo daukaten utxune hori oso garrantzitsua iruditzen zait benetan lortu nahi baldin badugu euskeran erabilera eta gauza guzti horiek. Aurreta gaztetxoen aisialdiaz itzengoet batez ere nik, baina interesatzen zait asko helduen aisialdia, nik heldu bezala ere gozatzen dut aisialdiaz eta aurretikan aipatu izan dizut, nahi jolastea eta asko gustatzen zaitela, baina egia da evoluzio bat ematen nahi dela hor ere, ezta? Eta ze garrantzitsua dan, gertutikan aurretak gazte hauen beharrak ezagutzea, beraiekin lan egitea eta horri erantzutea eta ez, antolatutako gauza bat egiteagatikan. Nik aisialdian batez ere azpimarratuko nuke aisialdi talde asko voluntarioki lan itzela egiten dutela, baina aisialdian profesionalizazioa ere oso garrantzitsua dela, ez? Azken finen guk adibidez eskola bezala hezitzaileak formatzen ditugu. Eta hezitzaile hauek formatzean hizkuntza normalizazioa, soziolinguistikai eta erabili daitezkeen motivazio estrategia desberdinak lantzeari garrantzia handia ematen diogu, ze azken finen bai gaur egun arte oso barneratua zegoela, aisialdiko ekintza bat euskeraz eginda nahikoa zala,
baina ikusi da horrek eragin bat baduela, baina agian hori ondo antolatuta, behar dugun formazioakin eta gaia sendo hartu eta serio hartuta, benetan gauza gehiago lortu ditzazkegula, ez? Nola heldu gazteen gana, nola, hori dena, formazioak badaude eta garrantzitsua da. Urtsintxan hortan lan asko ite du eta hortan siniste du eta bai ikusten dugu aisialdian utxune bat adibidez alde hortatik anez eta badukagu kezka. Adibidez begirale zuzendari titulu ofizialak badaude eta bertan dekretuz badaude derrigorrezko eduki batzuk, baina hizkuntza normalizazioan edukiak ez daude hor. Eta gero gainea, gaur egungo gazte askok titulu hauek kanpoan ateratzen dituzte, orduan kanpoan ez dute Euskal Herriko egoera ezagutzen. Ez dakite, bi hizkuntza ofizial dauzkagun eremuetan, nola egin lana bi hizkuntza horiekin, ezta? Asko sinpleagoa izango litzateke gure lana, beste guztiena bezala, beste eremu baten, hizkuntza ofizial bakar batekin, baina errealitatea da bi dauzkagula, eta hortako ere prestatu behar degula. Eta hor adibidez, lan handia da hola baindikan iteko, eta nahi oso garrantzitsua iritsi zait, pixka bat hortik astea, ez? Aisialdiko ezitzaileak, badia ezitzaile gazteak, dia aurreta gazten gatikan oso eredu gertukoak, oso beregintzako oso erakargarriak, oso referentziazkoak, azkenen irakasle bat edo gaztetxo bat, beregintzako askoz erakargarrigoa dalako, eta beak egiten duna, kopiatzeko edo behintzat eredu hori aintzat hartzeko errexagoa dalako. Orduan gazte hauek benetan ondo prestatuko bagenitu aisialdiko ekitasmo horietan gero laniteko, iruditze zait hor aurrera pauso handi emango genukela. Nik eduleko mila bat ikusten dezkirat, ez? Esan, dituzu nahi, nik uste dut, azpimarratzeko deneko elementu bat dela, urtsintzak azparitik oso serio hartu duela, eta oso serio hartu duzuela aisiaren dimentzioa edo esparru, ez? Eta uste dut hori oso gauza importantea dela. Nik aspaldian konstatazio da, ziurrazki gizarte gehiago gertatuko zaila, ez da? Baina euskal gizarteetan lanak zentralitatea handia hartzen duela, ez da? Zutzen zara galdetzen duzunean, gure buru orkestu dugunean, behala lanbidera, obilidera dugu, ez da? Eta lan importantea da, dut esan gorain ez naiz Paul Lafargeren nagikeriaren defentsa bat egiten hasi gintezke. Lan importantea da, baina eusia oso importantea da. Eta nik uste hori leheko guztio bezala bereiztea eta rekonozitzea aisia eta lana giza esperientziaren, giza praktikaren, giza dimentsioaren esparru diferenteak. Zerretan lotuta dut da, baina diferenteak direla importantea dela. Eta nik uste dut urtsintxan entzentaria izan zaretela. Hori lantzerakoan, hori serio hartzerakoan, eta hori planteatzerakoan euskalgintzarako eta euskalduntzerako dimentsio importante bezala. Eta nik uste dut hori dagoela, horre hasierako lana, eta oso importante bat aurre gaztetxo eta gazteekin egin dela, ezta? Aizia antolatu gaitzen dugu, hori hezkuntza formalari guztietz egin duzu, niritura egin dutzen zait. Horre lan handia egin da, euskalduntzeko eta euskararekiko sarbide eta kontakto maila ikusten egin dela, bai inguru oso euskaldunetan eta inguru ezain euskaldunetan. Eta nik uste dut, eta hori da gaur defendatuko dudana da, hori errekonozituta agian heldu zaigula pausu gehiago emateko momentua. Bi zentzutan, batetik iruditzen zait, aisia giza esperientziaren parte importante bat dela, ez ume garenekoa bakarrik, ez gazte garenekoa bakarrik, heldu eta nagusi garenen ere oso importantea dela aisia, eta ez bakarrik kontsumorako merkatu zabal bat zabaltzen duelako. Hori merkatuak berehala ulertu du. Giza garapenerako eta giza potentzialitatearen garapenerako esparru funtsesko bat da. Eta bestetik iruditzen zait, aisia, balioetan oinarritutako aisia, simplifikatuko dut, baina nolabait eskainia edo programatua importantea eta funtseskoa den arren ez dela nahikoa. Salto bat eman behar dugula, autoantolatutako aisira edo autonomoa den esparru horretara. Zergatik, aisiak lanak ez bezala, nire ustez zentzu izan behar duelako bere horretan. Nire ustez lotuta dagoelako giza eskatasunarekin, eta eskatasunaren pertzepzio horrekin.
Zentzu horretan, nik esango nuke, badaukagula memoria bat, badaukagula ibilbide bat, eta urtsintza bezalako eragileok asko daukazuela esateko, eta behar bada COVID-19 jarri gaituela egoera batean non konturatu garen, ostras, oso importantea da aisia denontzako. Ze, gelditu gara momentu batean, ia lo eta lan bakarrik egin dezakeguna, eta hasi gara konturatzen aisiak zelako garrantzia duen, ezta? Beraz, bueno, hortik abiatuko nuke agian. Hoi da, gaina, gure kasuan adibidez, aisialdi antolatu hortatikan, oso nabarmena da azkeneko urteetan gazteak geroz eta lehenago ateratzen diala bai zirkuito hortatikan eta bilatzen dutela beraien kabuz aisialdi hori osatzea, orduan noski biak ez, osagarriak dira, baino jakin behar dugu erantzuten ebai, beraien kabuz aisialdiaz gozatu nahi duten gazte hoiei daukagun eskaintza ere aztertu beharko genuke ez. Iruditzen zait oso garrantzitsua ze, bai orain arte agian indar gehiago eduki dutela antolatutako espazioek, baino egia da geroz eta azkarxeo ateratzen diala eguneroko horretan behintzat, ez? Gero bai puntualki hartuko dutela parte antolatutako ekimenetan eta hartzen dute, baina nahi azkeneko urte hauetan abiez zalantzaz sortu zait, abiez gazte leku edo horietatikan nola iten duten salto gazteek bereien lokaletara edo bereien espazioetara eta bereiek autokudeatze horretara, ez? Eta orduan horrea iristea adibidez zailagoa da, baina ukibarko lituzkete bereiek ere tresnak hortaz euskeraz gozatzeko eta bertan gauzak zehatzeko. Hori da, probat, eskola kirolarekin gertatzen den fenomenoa, ez da? Heltzen dela momentu bat, saskibaloi taldean zaude, eta momentu bat heltzen da utzi egiten duzuna, ez da? Eta horrelako zerbait, bai. Bai, eta geroz eta gehiago ematen da fenomeno hori, bai. Kirolak ere aisialdian espazio oso handi hartu jarri dezula adibide bezala ez, batez ere helduen gazteetan eta helduenetan ez, geroz eta garrantzi handiagoa emate zaio eta aisialdian kirolaz asko gozatzen dugu, eta hori ere aztertzeko izango litzateke, naiz eta nik gaur egun oindikan ez eten eremua gehiegi kontrolatzen. Eta egia da, aipatu dezun bezala COVID-ak nola aldatu digun, ez? Espazio honetan, oaintxe bertan biok hementxe gaude, musukoa jarri eta gauza asko normalizatu ditugu edo normalizatzen saiatzegea eta ondorio asko eduki ditu eta ondorioak izan ditu gure sozializazioan, bai helduenetan, bai aurrenetan, bai gazteenetan, ez? Eta aurreta gazteen kasuan adibidez burbuja famatu horiek, ez? Askatasunez ezin ibili inguruan lagunekin aisialdiaz gozatzen, jolasten, berdintzait eta eskolan bertan ere. Eta nik alde hortatikan bai aisialdia gazteak eta aipatu ditugun bezala pantailen presentzia hori ez, bani ama naiz eta etxean aurrak ditut eta aurren erabezaro horretan daukaten aur bat bereziki euskalduna gazteleraz oraindikan ere oso justu moldatzen dana, baina aldi beren YouTubeen adibidea jarrikot beria, era bat ikusten dut pantaila aurrean askotan, uste zaion horretan behintzat, eta YouTubeen gazteleraz bideoak kontsumitu eta kontsumitu, eta hor sortze zaiz askotan zalantza, bai guk egiten dugun lan ze garrantzitsua dan eta beharrezkoa, baina zenbat utxune eta erronka dauzkagun noa indikan, zuk horri buruz gehiago ulertuko dez. Bai, eta niretzako ere bada aldi berean kezkagarria eta bestetik liluragarria, ez da? Pantailekin gertatu dena. Oso azkar gertatu delako, ez da? Pantailak, telebista gailuek denbora asko daramate gurekin, baina pantailak sartu zaizkigu poltsikoetan, sartu zaizkigu ikasgeletan, sartu zaizkigu sukaldeetan, pantaila inguratuta bizi gara, ez da? Ni konturatzen ez sarritan lankideekin, oso gogorrak gara ikasleekin, klasean sakelekorik erabili ez dezaten, baina gero kongresuetara goazenean lankideok etengabe mobila konsultatzen ari gara, ezta? Leku askotan gaude aldi berean. Eta horregia da olatu tsunami bat etorri zaigula gainera, ez bakarrik euskaldunoi. Frantzia oso kezkatuta dago ingelesezko ikusentzunezko edukien aurrean. Gu erlatiboki digitalizazioaren trenera erlatiboki ondo moldatu den hizkuntza edo hiztun komunitate bat gara, 33. posizioan gaude artikulu kopuruan Wikipedian, bada zerbait, baina kriston utxuneak ditugu. Oso fikzio gutxi daukagu euskeraz. Ez dakit apenas dago bideojokorik euskerara itzulita. YouTuberrak, ditugun euskarazko YouTuberrak iaia militanteak dira. Eta, agurre eta hore, hor zabiltzaten hori.
Baina ez daukagu aukerarik lehiatzeko. Borrokazio baino lehenago iaia galdu dugu, ez da? Orduan oso galdera pertinente iruditzen zait, aizia importantea bada, estrategiko baldin bada. Ingurune digitala erabat aldatu, ingurune digitala erabat sartu baldin bada gure ingurune totalean, zeia ez da mundu reala eta mundu virtuala, mundu digitala eta mundu errealaren parte bat da gu guztiotzako. Hogeita gu presente gaina, ez da? Hori da. Orduan ikustu galdera ez dela horren beste alde gaude edo kontra gaude. Ondo, ondo iruditzen zait alde edo kontra edo kezkatu edo liluratuta egotea. Baina zer egin behar dugu hemendik aurrera, ezta? Ze hori gertatu da eta gertatzen jarraituko du. Ezin dugu erabaki tren hori ezartzea, ezta? Ordan, zuk adibidez hori nola ikusten duzu, pantaien kontu hori? Nik esango dizut, ez hitzaile bezala zalantza asko sortze zaizkitzen. Lehen aurkeztu geha zean, ez hitzaile bezala, askotan ikusten ditugun gauza horien alderdi ez hitzailea behiratzen jartzen naiz, ez? Baina askotan, euskeran alde nahiko bagenu adibidez, iruditzen zait, askotan, eta identitateakin batzutan lotuta dago. Euskaldunak oso zuzenak geha. Eta azkenen, bai sare sozialetan, bai YouTube berdintzait, eremu digital horretan, erakutsi nahi dugu gure alderdi txukuna, zuzena, jatorra, dotorea presentatu da. Hori da. Orduan, hor lan handien barra dakau, hortik hankazteak ez ditugu erakarriko adibidez. Eta, adibidez, YouTubeen ikusi ditut, 1000 hizkuntzatan daudela, bideo txoro pila bat, txorok, esan nahi dut ez hitzaile ikuspuntu hortatikan, eta askotan zalantzan jartzen dut euskera zolako gauzak iten hasiko bagina, seguruna hortikan lehenengo erreakzioa kasu izango litzatekeela kritikatzea, ez? Zer da hau? Baina ez geana kontuatzen da zer da hoi beharko genukela, eta hau ez hitzaile bezala kaso gaizki dago esatea, baina behar deu alderdi hoi bai euskeraz edukitzea. Hizkuntzaren eta hiztun komunitatearen osasunerako behar ditugu eduki ez zuzenak, ez egokiak, hipotesi interesgarri bat da, ezta? Gure puritano, gure izaera puritano horri muga jarri behar digula, eta agian berri hona litzateke txutxu aldizkari bat euskeraz izatea, ezta? Benetan gauza... Bai, erakargarria balitz, guk askotan iten dugu, lanean euskal prentsa arrotxa zitzeite dugu. Eta egia da, horrek badalkala erakargarri iten duen zerbait. Eta berdina, esate izute, eremu digitalean kontsumitzen ditugun gauza horiek. Nik ez hitzaile bezala, gero, ez nieke aurreta gaztei eredu bezala erakutsiko. Hoi bereiztu beharko genuke. Baina aukera hori izan dezatela beraien kabuz kontsumitzen dutenez, ni oso interesgarria iruditzen zait, eta hor gabezia handia ikusten dut. Dugu, nire ados nago, gabezia handia dugu. Ez gaude maila berean, eta, klaro, bizigaren ez gizarte elebidun edo elean hitzetan, euskaldunek aukera daukagu, nahi ditugun eduki horiek beste hizkuntza batzuetatik eskuratzeko. Hoi da. Eta horrek ez dauka, horri bai ezin diogula esirik jarri, ze ingurune digitalak esan dituena da, sarbidea gero eta errezagoa daukagula, ez da? Eta hori adibidez, 24 ordutan euskeraz bizidan gazte heldu edo aur batentzat, akaso ez da arazo ez da, azkenen, tartetxo bat da. Baina eremu adibidez ez euskaldunetan bizi diren horientzat, bada zerbait gehiago gainea, oraindikan. Eta gainea, beti esan deuna, aisialdia, gozamena eta gauza horiek dianez, euskeraz eskaintzen dugunen bereik lotzen dute azkenen zerbait positiboakin. Eta badauka euskerak gazteentzat adibidez konotazio negatibo bat, eskola, ikasketak eta hortikan ateratzeko aisialdia oso egokia da. Baina denak ez daude aisialdia antolatuan. Orduan, aisialdia antolatuaz aparte, beraien aisialdiaz libreki gozatzeko, tresna guzti horiek beharrezkoak diatanetzako, egoera honek erakutsi dugu pixka bat bietatikan, biei eman digu garrantzia. Esan nahi dut, guk elkarte bezala martxoan, izugarrizko krisia sentitu genuen, ez? Eta pentsatzet, eremu askotan sentitu dela hoi. Baina guk baten dena gelditu ginen, eta ez genekin horrek ze erantzun eukiko zon.
orain konturatzen ari gea edukidula zerbait positiboa. Aisialdia benetan garrantzia ematen hasi dela eremu batzutan, eta agian faltan bota dugunean. Faltan bota dugunean, hori azpimarratu da, ez? Eta oso pozik gaude, eta aisialdia antolatuakin ikuspegia irikitzea oso garrantzitsua iruditzen zaigu, baina guk jarraitze dugu elkarte bezala defenditzen bai, edo nik behintzate bai, aisialdia antolatua oso ondo eta aurrea, ez? Baina beste aisialdi bat ere kontsumitzen degula guztiok, eta horre ere aukera pila badauzkagula gauzak iteko. Bai, ni batez ere hor guzti zaten dago zurekin. Nik eskatzen hauena da, zuk markatu duzuna, ez da? Euskarak arditzakela konotazio negatibo asko. Ez dira negatiboak ere, baina dira eskolarekin lotutakoak, autoritatearekin lotutakoak, irakaslearekin lotutakoak, etxeko lanekin lotutakoak, azkenean beharrarekin lotutakoak. Egin behar duzun hori, ez da? Nola hitz egin behar diozun irakasleari, nola egin behar duzun euskeraz eskolan zaudenean, ez da? Eta orduan nahi duzuna, nahiaren esparru guztia, beharretik kanpo gelitzen den guztia, erderei eskaintzea, ni oso kezkagarri iruditzen zait. Hor bai iruditzen zait, gaudela inflexio puntu estrategiko batean, non momentuz galtzaile irtetzen ari garen. Eta os nago zurekin, nik uste dut aisialdi antolatuak nola baiteko aingura bat eskaintzen duela, zorionez, bestelako gozamen eta plazer eta askatasun esparruak bizitzeko euskeraz, baina uste dut ez dela nahikoa. Nik uste dut ez dela nahikoa. Batez ere, digitalizazio prozesu hain azeleratu batean sartuta gaudenean, ez da? Hori da. Bai. Oaintxe bertan? Bai. Aukera horietan, bideojokoetan eta adibidez, nik ez ezagutzen mundu hori, zuk ezakit digitalizazio horretan eta bideojokoak aipatu dituzu, bakit jolastu zalea zehala eta jolasak eta jolastea gustatzen zaizula, eta, bueno, azken hilabete honetan elkarre ezautu deunez, ezagutu ditut nik ere batzuk bai ez nitunak ezagutzen, ez? Nik azkenen aisialdia bizi naiz, baina nire aisialdian ikusi ditut aukera oso egokiak, eta ezakit ze puntutaino iristen dian aukera horiek adibidez, euskal komunitetikan kanpo dauden pertsona horien gana. Bai, nik uste dut bi gauza daudela. Batetik, bideojokoak sinema industrial mainstreama bezala oso garestiak dira produzitzeko. Orduan, Euskal Herrian euskeraz produzitutako bideojokoak oso gauza, nola esan, indieak lirateke, ez da? Oso gauza independenteak iaia autore lanak, ez da? Badaude gauzak, itzulpenak ere badaude, duela gutxi adibidez ikusi dut jente bat ari dela joko zaharrak lehenengo Nintendoaren jokoak euskaratzen, eta Super Mario euskaraz jokatu dezakezu, eta horrelako gauzak. Baina, karo, ez daukagu produkzio bat, eta ez dugu izango. Ez da posible Marvelen pelikula bat euskaraz euskaldunok sortzea. Apenas lortzen dugun, orain ikusi dugu, ez da? Ondarragoak apenas lortzen dugu 4 kapituloko noir telesail bat egitea, ez da? Orduan batetik, iruditzen zait, eskaintzaren aldetik gabezia fundamental bat daukagula. Bestetik bai daukaguna, eta ni ere ez naiz kontziente ze puntutaraino daukagun, praktika komunitateak dira. Eta praktika komunitatekin esan nahi dudana da, badaude bideojoko zaleak, euskaldunak direnak, euskeraz jolastu nahi dutenak. Eta hor adibidez, ni duela gutxi enteratu naiz, game erauntxearen inguruan eta bar, badira kolektibo bat bideojokoetan interesatuta dagoena, eta euskararen bizi berritzean interesatuta dagoena, bari da jendea bideojokoetara jokatzen eta internet bidez emititzen jokatzen duten hori euskeraz kontatuz egiten dutena. Ero ari dira ere bai bideojoko kolaboratibo eta kompetitiboetara jokatzen taldean eta internet bidez haien arteko partidak kontatzen edo emititzen besteei. Honekin esan nahi dudana da, batetik onartu behar dugula gure izaera pixka bat subalternoa dela, ezin dugulako blockbuster bat sortu, eta Thorren edo Supermanen edo Batmanen pelikula berria ez da euskera sortuko, baina beste lebetatik berdin zaigu. Ikusi dezakegu Supermanen azken pelikula eta komentatu euskeraz. Edo jokatu dezakegu One of Us mundu mailan bombazoa joduen bideojoko batera, naiz eta ingelesez edo frantsesez egon, eta jokatu dezakegu gure artean ingelesez. Horren zentzu horretan, olatuak joko gaitu, baina surfeatzeko moduan gaudela iruditzen zait.
zenbateraino daude praktika komunitate horiek garatuta eta benetan arauak aldatzeko moduan, neuk ere ez dakit. Nik daukan sentsazioa da, uste duguna baino talde gehiago dagoela hor kanpoan gauzak egiten. Nik duela gutxi izan dudan errebelazio bat, izan da rol jokoen inguruan, badagoela komunitate txiki bat, demagun 40 pertsona ingurukoa, prest dagoena eta gogoa duena euskeraz rolean jokatzeko. Rola zer den ez dakizuenok, da historio kolaboratibo bat, non jokalari bakoitzak pertsonaia bat interpretatzen duen. Jartzen zara beste norbeten paperean eta interpretatzen duzu eta kolaboratzen duzu. Konturatu naiz 40 pertsonako talde bat nahikoa dela, nahi duenak astero rolean euskeraz jokatzeko aukera izan dezan internet bidez. Niretzako hori iraultzailea da. Aukera izatea, hain gauza, nola esan, marginal bat edo hain gauza instituzioetatik bat ere bultzatu izan ez dena, printzipioz euskerazko argitalpen oso gutxi dituena, eta posible egitea nork bere etxetik, pandemia goera batean, olako hobi bat aurrera eraman alizatea, edo laster egingo den bezala, euskarazko jardunaldi batzuk antolatu alizatea, niretzako iraultzailea da. Orduan, nik esango nuke gaudela iluna barreko egoera batean. Badaude zantzu oso kezkagarriak, baina nik uste dut oso gauzen tresgarriak gertatzen ari direla. Eta momentu honetan esango nuke ez garela oso konstiente zenbateraino gertatzen ari diren. Agian, Tolosan badago talde bat, nik ez dakidan zerbait antolatzen ari dena Pokemonen inguruan. Ziur daudela horrelako gauzak, ezta? Ez dakit erantzun dizutan apur bat. Bai. Grazien dit Pokemonak, inguruan badauzkat batzuk, Seguru, bai. Eta berez, klaro, Pokemonak orain ez, baina Pokemonak eizatu daitezke euskeraz. Orduan igual apustuak izan behar dira Pokemon eiz taldeak euskeraz antolatzeko, ez dakit. Ez dakit hori den urtxintzaren egitekoa, baina... Baina euskera taldeak bai hortako badaude, adibidez. Hori da. Ez bai, urtsintxan adibidez guk gure kezka bat da, bai gu jostailuetara eta ez geha dedikatzen naiz eta gauza batzuk izan ditugu, baina bai gure helburu nagusia izatea adibidez aur, txiki eta familiak, bai 10 urte inguru arte hortan, aisialdiaz euskeraz gozatu dezaten. Antolaketa horretan eta askotan horrek erakusten digu azkenen hizkuntza gutxiagotu baten bizitzea zer dan, ez da? Noiztikan antolatu behar da familia baten aisialdia, nola erakutsi bartzai aisialdiaz hizkuntza baten gozatzen familia batei, baina beharroi badaukagu. Eta leku batzutan batez ere, familia euskaldunak elkartu, elkarrezagutu eta bereien ingurune horretan euskeraz gozatu dezaten, ez? Baina antolatu horretatik kanpo ere, zuk bideojokoak eta aipatu dituzunez, guk adibidez, bai berrikuntza beharrezkoa dela aisialdi antolatuan, bai, gurian, baina tradizioak bai oraindik zepixua daukan. Eta tradizionalki dauzkagun jostailuak adibidez, beti pentsatu izan duet, zer errexe izango litzateke hori ere euskeratzea, eta euskeraz eskaini ahal izatea, baina zegabezia daukagun, ez da alde horretatikan. Eta daude oso gauza edo tresna oso errexak lanketa txiki batekin lortuko genukena, baina oraindikan ere hor badauzkagula beste aukera edo utxune batzuk. Eta nahi oso garrantzitsua hoxe iruditzen zaitez. Jakitea aisialdia badaukala tradiziotikan, ez? Aisialdiaz gozatzen dugunen badauzkagu oso zentzu tradizionalak ere Euskal Herrian batez ere, baina berrikuntza etorri zaigula esan dezun bezala, eta berrikuntza horri eutxi behar diogula, ez? Eta hortan bai jarri behar gehala denak. Bai aisialdian modu batea gozatzen dutenak, eta baita antolatuan ere gauza horiek geroz eta eskaera gehiago dauzkatelako. Eta orduan, aisialdiak bai evoluzionatu beharko du alde hortaka, ez? Bai, eta niri iruditzen zait, adibidez, urtsintza bezala apur bat, aisi eskaintza bat egiten duten erakundek, behar bada orain papel protagonistako bat hartu beharko dutela. Tabernak itxita daude, eta badirudi ez dakigula zer egin, ez da? Gelditu gara pixka bat galduta, ez da? Agian denok ikasi behar dugu gure aisiarekin zer egin, eta ez dut esaten denok programa zehatz batzuetan oso disiplinatuak izan behar garenik denok egiteko gauza berberak, ez da? Baina behar bada, bai behar ditugu helduleku batzuk edo adibide batzuk edo proposamen batzuk egoera arraro honetan saiatzeko, ez da? Nik uste dut hedonismoaren kontua eta aurrekoan ere aipatzen genuen, ez da? Etorri da ez bakarrik olatu teknologizante bat, ez bakarrik eraldaketa digital bat, etorri da olatu hedonista bat.
hedonistagoak gara. Nik uste dut nire gurasoen gizartea asko sakrifikatuagoa zela nirea baino. Eta esango nuke datozen berriek ere bide hori jarraitu dutela. Eta orokorren hau esaten dugu nolabaiteko degenerazio baten zentzuarekin. Eta nik uste dut ospatu ere egin behar den zerbait dela. Nik uste dut bizitza gozatzekoa dela. Eta nik uste dut euskeraz ez garela sufritzera eta negarra egitera bakarrik etorri. Nik uste dut euskeraz oso gauza interesgarriak, oso gauza divertigarriak, oso gauza erakargarriak egin daitezkeela, ez da? Eta, bueno, bagaude egoera anomalo batean, ematen du krisialdi honek benetan ezaugarri sistemikoak dituela eta dena ikutuko duela, eta igual euskerazko aiziarena da ikutuko duen gauzetariko bat, ez da? Bueno, gaur ez digut eskatu kulturaren sektoreari buruz hitz egitea, baina horrekin ere badu zer ikusia, ez da? Kultura bada aizialdiaz gozatzeko modu bat azkenen, ez? Bada, bai. Eta azkenen nik usteet, aizialdia zaigala gora eta bera hitzeiten, ze garrantzia daukan, aizialdian sortzen ditugun harreman horiek, ez da? Azkenen, eguneroko horretan, mantenduko ditugun lagun arteak, eta sozializazio hori da beharrezkoa, ez? Azkenen, orain arte transmisioa, eta nik zanet gu familian lan asko ite deula, baina familiak badauka puntu garrantzitsu bat transmisioan hizkuntza aldetikan, demagun oain hizkuntza zitzeiten nahi gehala ere bai, baina kontua da, gure sozializazioak eta inguruak eragiten dula asko gure hizkuntza ohituretan bai, ez? Eta hortikan gure aizialdiako beharroi egun hauetan bai batez ere sozializazioa mugatuta dago, aizialdiaz gozatzeko aukerak bai oso mugatuta dauzkagu, baina ze garrantzitsua dan gozatzen dugunen, horietaz gozatzen dugunen gure inguruan, aukera horiek euskeraz edukitzea, hasieratikan inguruan dauzkagun pertsoneekin euskerazko hizkuntza ohiturak sortzen juteko, ez? Ze, azkenen rol joko baten ezagutu izan bagina gazteleraz gubiok, seguruna aurrea behi da, igual gaztelerazko harremana eukiko... Naiz eta biok ezagutza izan, naiz eta biok euskaldunak izan, posible da gure harreman osoa erderaz. Oida, ez eta orduan, aizialdiai denbora asko dedikatzen diogu. Askotan hitz egiten da aurrak eskolan ordu pila bat pasatzen dituztela, baina eskolaz kanpo ordu gehiago pasatzen dituzte. Eta guk ere lanean ordu asko pasatzeiteu, baina lanetikan kanpo ordu gehiago pasatzeiteu. Orduan, ordu guzti horiek, lanetikan kanpo, eskolaz kanpo, pasatzen ditugun ordu guzti horiek, aizialdia gozatzen, izan daiteke liburu bat irakurtzen, baina izan daiteke ere lagun artean ekintzan bat iten, hori edo bakarka bideo batzuk ikusten, hori guztia euskeraz ez balin badaukagu, nola iritsiko gea eragitea aurreta gazteen erabilera horietan. Bai, eta nik horra adibidez, bai ikusten dut oso importante dela lehen zirkuitoa hitz egiten zenuen, ez da? Eta nik uste dut oso importante dela jabetzea, aizia klabea dela euskararen zirkuito osatzeko, ez da? Nik zerretan bentsatu izan dut, ez da? Herrietan eta hirietan bide gorri eta hitz egiten denean, bizikleta elkarteetan sarri izaten dutena da, trampa dagoela, zuk jartzen baduzu bide gorri bat, kilometro batekoa, gero eteten da 2 kilometroz, eta gero beste kilometro bat bide gorria, ez da? Zer egiten duzu tarte horretan bizikletarekin? Hartzen duzu lepoan eta bazoaz, usten duzu bizikleta hor eta gero auto hartzen duzu. Nik uste dut aiziarekin eta guztiz adosnago zurekin hor, importanteena harreman interpersonalak dira, horrelako zerbait gertatzen zaigula. Euskararentzako bidegorriaren zirkuito osoa osatu behar dugu. Eta nik uste dut momentu honetan, ezagutzatik erabilerarako klabe salto horretan, mundu guztia solatuta gauzkan salto horretan, klabe handi bat aizian dagoela. Lan eskampo, norberaren zaintzarako eta besteen zaintzarako ordu hori eskampo, zertan emango dugu denbora, ze aukera ditugu gauzak egiteko. Lehen entzun diote Txabi Bilari, digitalizazioak berak ez dakiela, onerako txarrerako izan den. Berak argi daukala, eskaintzen dituela, linguistikoki, isolatzeko aukera gehiago, zazu bizi zaitezkeela Berlinen, baina ingelesez funtzionatu, lanean ingelesez funtzionatu dezakezulako eta zure hobiak eta zure lagun artea sarean ingelesez funtzionatzen duzulako, baina baita ere konektatzeko aukera gehiago. Karo, niretzako hori klabea da, ze
internetek ematen baldin badigo aukera, Irunen bizi den, Oionen bizi den, eta Baionan bizi den batekin, igandero, rolean jokatzeko, arauak hausten ari naiz, arauak apurtzen ari naiz, eta hor aukera daukat bidegorria osatzeko nire bizitzaren, nire bizipen linguistikoaren eta nire praktika linguistikoaren bidegorria osatzeko, agian nire herriak edo nire hiriak edo nire auzoak eskaintzen ez dian modu batean, ezta? Claro, eta orduan berak planteatzen zuen, eta niri pentsarazi dit, ez? Digitalizazioak ekarri duena da, neurri batean, hizkuntzaren balio instrumentala jaisten ari dela. Ze laster izango gara kapaz, hau ez du berak esan, baina hori nik inoiz pentsatu dut, gai baldin bagara telefonari hitz egin eta txinoz hitz egiteko bestearekin, behar bada ez daukaten beste motivazio txinera ikasteko, ezta? Edo posible baldin badut, restauranteko karta nik zuzenan itzultzea, edo nahi dudan hizkuntzan hitz egitea, bestelako motivazio batzuk aurkitu beharko ditut hizkuntzarentzat. Eta zentzu horretan, berriro, aiziaren kuestio estrategikoa dela iruditzen zait. Aiziak hori eskaintzen duelako. Ez da, aizia ez da instrumentala. Normalean ez duzu, batzutan bai, baina ez duzu jolasten beste zerbait lortzeko. Jolasten duzu bere horretan jolastu nahi duzulako, ez da? Bere horretan aurkitzen duzulako zentzua. Plazerra sentitzen duzulako jolasten ondo pasatzen aizean. Hori da. Eta uste dut hor sakontzeko momentua heldu zaikula. Bai, ze azkenen guk adibidez ezitzaiekin lan iten deunen da ezitzaiei formazioa, ni larumaten honitzen 23 ezitzaiei honen inguruko formazioa ematen, eta beti izaten dut ez. Aurra jolasten da honen, da jolasten ondo pasatzeko, ez dauka beste helburuik. Baina guk eukitzazkegu beste helburu batzuk jolas horretan, atzetikan. Eta gure helburua izan daiteke hizkuntza normalizazioan eragitea. Baina aurrak ez daki hortan eragiten nahi naizela. Eta berak zentzu aurkitzen du jolasean bertan ez? Berak aurkitzen du horretan, eta bea euskeraz jolasten nahi balin bada, eta euskerazko hitzak erabili behar baditu adibidez jolas horretan, lagun artean euskeraz hitz egiten hasiko da, ez? Edo ez hitzaiekin euskeraz hitz egingo du, jolasak irauten duen bitarten gutxienez. Gero bere denbora libre horretan eragiteko beste modu batzuk daude, ez? Baina jolasten ari da hortan, plazer rutxez jolas horretan jarraitzeko euskeraz ari da, ez? Eta ze garrantzitsua dan hoi eskaintzea. Eta batzutan konturatzegea, adibidez, gure kasuan, oain datozten gazteak bai badakizkitela euskerazko jolasak, eta transmisio horretan ez da hola arriskua handirik, baina duela urte batzuk atzeingo bagenu, guri transmititu zizkiguten jolas asko eta asko, naiz eta oso eremu euskaldunetan bizi, gazteleraz ziala, ez? Eta horrek sortuzun momentu batean hor, ibligea irakaslei euskerazko jolasak erakusten, ez? Eta hoi, ez dakit, jendarte baten hizkuntza bakarra ongo balitz, ez litzateke beharrik egongo hortako. Baina gaur egun bada hortako beharra, gauza horiek landu behar dira, eta gaina balio instrumentala ez da izango da, gozameneako eta ondo pasatzeko. Gero guk erantziko izkegu beste balio instrumental batzuk, ez? Gero hor, helburu batzutan ara iritsi nahi baldin badezu, orduan balioko izula euskerak, ez? Bai, horrek ez du zanai gero, ez dakit, feminismoaren baloreak sartu berrez ditugunik, baina bere horretan izango du zentzua, ez da, parte hartzailearentzat. Baina egia da, ni gazteekin lan iten duten izanen askotan, diskurtso asko entzute ditut, eta kezkatzen hau diskurso batek, bereiek ematen dien balio txiki horrek, ez, euskerai. Adibidez oso simple bat, iaz irakasle ikasketak itena izan ikasle bat, eta guk informatzena izan ikasle batek, esan ziten, behantzako ingelesak balio handigoa zeukala. Claro, estatus gehiago duelako. Eta zuk, zure etorkizunen nun irudikatzezu zure burua. Lanea nun ingo dezu, eta hemen, eta ingelesa baliagarrigoa izango da zutzat, bai, eta ostra. Bai, nire ikasle gauza berazaten dute. Bai, hortikan doaz gazteak, baina gaina eski irakasle ikasketak iten nahi dan gazte bat dala, hortan lan ingo badu, segurazki euskeraz inbarko dula lan, ez? Eta ez doka horren kontzientzia horrein dikan. Eta deia gazte euskaldunak, dereduan ikasi dutenak, eta orduan hor ze falta izan zaie, ez? Askotan izan daiteke, akaso, aizialdian lagun artean euskeraz gozatzeko aukera horren gabezia, ez? Nik uste du baietz, nik uste dut hori desaten dituta utzi dugula, neurri batean. Zaila da, baina nik uste dut hortik badoala.
Ba, eta gero, bueno, kanpotikan hartzen ditugun eredu guzti horiek, ez? Ze garrantzia hartzen duten kanpoko hizkuntza horretan eta euskeraz eskiniko bagenia ikusiko genuke hor ze aldaketa edo ze mugimendu emango liaken gazteen artean, bai. Uste gazteen eremua badala beti fokoa jartzen deula bereiengan, baina badala ikertzeko gauza bat, nik bitik zaten, ni ez naiz ikerketa dedikatzen, baina gustora ikertuko nuke gazteen aisialdian evoluzio hoi, eta evoluzio hortan, bueno, gehiagi ikertu gabe ikusten dut zeintzuk izan daitezken bereien utxuneak edo bereien austura askotan hizkuntzakin zein izaten danez, bizitza guztia entzun dutelako intzazue euskeraz, eta horrek ebain ekatze gaitu, eta gaina ez dugu helburua lortzen, orduan, bueno, bada diskurso horiek azteko ordua, baina ikertuko bagenu bereien zeri ematen dien balioa, segura aski gauza horiek euskeraz eskaintzeko aukera badaukagu, baina ez diegu eskaintzen, ez? Euskeran eguna datorrela laizter, eta nik adibide hau erabiltzet askotan ze, iruditzen dit oso esanguratsua da, euskeran eguna ospatzen dugu bertsolariekin, trikitilariekin eta herri kirolekin, ez? Baina gazteen aisialdia hoi da, batzuna bai, baina beste askona ez. Orduan, berein aisialdia edo bereiek ondo pasatzeko dauzkaten gauzak eskiniko bagenizkie euskeraz, gehiago, eta oso gauza txikik dira, oso erresa da horiten, baina ez gea horiten jartzen. Eta horrek sortzen dit beti kezka hori ez, bereik euskera lotze baldin badute herri kirola oso ere muer baldin baten adibidez, eskaintzen baldin badiet, bereik euskerako hizkuntza ohiturak ez baldin badauzkate lagun arten eta eskaintzen baldin badiet dena herri kirol, trikitixa eta bertsolari, hoi baldin bada eskiniko dieten bakarra, ez dia hizkuntza gerturatuko ez, aldiz eskaintze baldin badizkiet bereien intereseko gauzak ekarri izaketen, zakit, bideo jokutan ibiltzean gamer edo zakit nola esaten da, etako ezagunen bat euskalduna dana eta bere erakarriko dituna edo reggaetoia euskera ziten duen pertsona bat edo berdin zaitez, bereik ere du bezala eduki dezaketen pertsona bat eta bereik euskeratikan urrun ikusten dutena, baina konturatzen dianen euskalduna dela, hor eragina hundigoa ez? Bai, esantzari gabe. Behar dugu. Bai, nik uste gazteak aztertzea edo gazteak ikertzea super interesgarria dela. Niri bai iruditzen zait azkenean direla pixka bat izeberjaren punta, ez da? Aztertzen ditugu oso bizibleak direlako. Gure gizartean naturalizazioaren uraren gainetik gelditzen direlako, gazteak diferenteak direlako. Gazteak ez dira gu bezalakoak. Badaukagu gazteen euskal behatoki bat, baina ez daukagu helduen euskal behatoki bat, helduak gara naturalak, helduak gara normalak, gazteak dira. Horban, gazteak aztertzea oso interesgarria da, neurri batean, gertatuko direnen edo datozen joera askoren ezaugarriak dituzterako, gazteen aldaketak dira azkenen gizartearen aldaketak, ezta? Baina bestalde batetik batzutan ematen digogo esateko, gazteen behatoki ondo dago, behar ditugu beste bi edo hiru talde behatoki beste adin talde batzuei buruz hitz egiteko, ezta? Zera berean. Eta gero zalantzari gabe esan duzuna, claro. Euskara baldin bada, eskola, tituloa, behar izana lanpostua lortzeko, herri kirolak eta arrantzalez edo baserritarrez janztea urtean egunero, egia esan niri ere gogoak etzen zait euskalduna izateko. Osea, nahiago ditut beste gauza batzuk egin, ezta? Eta bai, nik uste dut zentzu horretan interesgarria litzatekeela gazteik galdetzea haiek zelan ikusten duten eta zer egin nahi duten, ezta? Eta hor, bueltatzen gara berriro aizira. Gure aizia, benetako aizia, normalean inork ez digu esaten, merkatuak esaten digu, botereak esaten digu, egia da, baina inork ez digu esaten gure aizia benetan nun antolatu nahi dugun. Eta behar bada hortik doa klabea, ezta? Nola antolatu nahi dugu gure askatasun esparrua euskeraz, ezta? Eta nik uste dut urtsintxaren lana bide horretatik doala. Zuek esaten zenutena, gauzak antolatu balore batzutatik, baina esparrua gozamenarena da. Esparrua da askatasunarena, bai. Bai, beti gaina lotu da, ez? Nik beti esan dut, nik lan aitat eta nire umek irudikatzea eta ikastola nolako gauzak lantzituenen jolasten. Amak iteu lana jolasten. Eta nik iten lana jolasa eskaintzen egia da. Eta jolasten eta ondo pasatzet. Eta ondo pasa erazten deu. Baina horrek ez dukentzen,
ze garrantzitsua dan eta ze serioa dan, ez? Eta askotan alderdi ludiko ikusten dugu, baina ez dugu ikusten beste alderdi laneko alderdi hoi, ez? Eta hoi izaten da pixka bat gure aldarrikapena bai askotan, ez? Ikusten da, argi daukagu estrategikoa dela aisialdia, aur gazte eta helduen aisialdia oso estrategikoa dela hizkuntza erabileran eragin nahi baldin badegu, eta hizkuntza eremu guztietara eraman nahi baldin badegu, hizkuntza ohiturak, orain Euskaraldia datorren horrekin bai, hizkuntza ohituretaz hainbeste hitz egiten den honetan, hizkuntza ohitura horiek sortzeko aisialdia bai antolatua eta antolatu gabea da oso garrantzitsua eta estrategikoa, eta alde hortatikan eskatzen dugu guk beti ere bai, ez? Egon nahi dugu erabakigunetan, egon nahi dugu beste lerro batzuetan. Hezkuntza formala da on espazio berdinetan egon nahi dugu, azkenen guria ere hezkuntza da, ez? Eta hezkuntza, eta aisialdi ez antolatuak ere badu hezkuntzatikan. Zezuk azkenen gozatzen duzu, gustatzen zaizkizun gauza horietaz, baina badaukate lotura zure identitateakin, zure interesekin, zuzarenarekin. Ezten du, aberastu iten du. Nentzako hoi da, ez? Aisialdiaz gozatzeak eta zure interesak lantzeak aberasten zaituzu pertsona bezala. Eta gauza horiek euskeraz egon behar dutela. Batez ere, nik uste dut gainera lerro hori klabea dela eta klabe izango dela, konpromisoaren eredu militante sakrifikatu euskaltzale horren figura agortzen ari delako ez bada agortu jada, ezta? Ondo, baina horrekin bakarrik ez dugu lortuko, ez gara lortzen ari, ezta? Ez, profesionalak behar dia, argi eta garbit, profesionalak behar dia, eta esatetena, informala izateak ez du esan, nahi ez da nikan serioa, ez daukan ikan atzetikan izugarrizko lanketa, eta tontakeri bat ematen du, baina oso jolas simple baten edo ekintza simple baten atzetikan daude, ez dakizen bat helburu, ez dakizen bat balio, eta gauza guzti horiek lantzeko beharra antolatuan adibidez, ez? Baina nik uste dut, ez antolatuak ere badaukala hortikan zerbait. Ez, zuk eskaintzen dezunen zerbait aisialdi ez antolatu urtatikan gozatzen dezunen zerbaitetaz, badauzkazu zure helburua dela ondo pasatzea, baina ez dezu edo zerkin ondo pasatzen, ez, badauka zure lotura bat, ez, eta nik usten dut, bai gauza horiekin behar diala seriotasunez, profesionaltasunez eta aldi beren eskaini behar ditugu hain zuzenak eta korrektoak, ez dian gauza horiek ze garrantzitsuk dian, zareten agian utzi gerta daita izan, ezta? Utzi gertatzen, ezta? Edo errekonozitu gertatzen direnean, edo ez dutela izan behar perfektuak, ez dutela izan behar zeniados, nago zurekin batzutan ematen du zuri inpolutos joan behar dugula, ezta? Eta karo, zuri inpolutos oso zaila da esertara jokatzea, lupetzez beteta amaituko duzu, ezta? Orduan etengabe baldin bagaude, ez zikindu, pues, bai, nik ere hortik ikusten dut. Zagit, etorkizunea mendikan 3 urte eta zure helburuak 3 urte, 2023 amaieran zer nahiko nuke, a ber, gauza asko eskatu daitezke, ezta? Nikolan eskatuko nuke, gustatuko litzaidake, batetik praktika komunitate gehiago ikustea, gauza friki gehiagoren inguruan. Adibidez, ni kontziente naiz, pilotak eta futbolak praktika komunitate eta interes komunitate handia dituztela Euskal Herrian. Kontziente naiz horretaz, irratia pizten dudanean, telebista jartzen dudanean, etengabe agertzen zaizkidalako horrelako gauzak. Orduan, imaginatzen dut, jente askori interesatzen zaiola pilota, edo txirrindularitza, edo futbola. Oso ondo iruditzen zait. Gainera, Xabier Usabiaga bezalako islari marabilloso baldin baditugu, ez bakarrik erabilerari, baizik eta lexikografiari eta sintaxiari kreston ekarpenak egiten diotenak, zoragarri, ezta? Ziur nago gehiago daudela. Orduan, zeinek dira praktika komunitate horiek, zaindu ditzagun, bizibilizatu ditzagun, ekarri ditzagun frentera, ze hor badago teorema bat, ezta? Aspaldian ez dugu horretaz entzun, baina interneten duela 10 urte oso modan jarri zen bustan luzearen teoria. Eta bustan luzearen teoria zen, interneten bidez eta merkatua zabaltzen zenean, beti zegoela norbait interesatuta zure produktuan. Nik uste dut euskeraz eta isiarekin lotuta horrelako zerbait gertatu daitekeela. Agian dagoela gantzilloaren munduan oso interesatuta dagoen jendea, eta Euskal Herrian daudela 900 pertsona
atope gantzilloarekin, eta prest daudenak YouTubeko bideoak egiteko gantzilloaren inguruan. Oso importante irudituko litzaidake. Bai. Nik uste dut hor garrantzitsua litzatekeela 3 urte barru ukitzea beste egoera bat, eta konstienteago izatea, behitu, onjoen, adituen, edo onjo saleen YouTubeko kanal bat dago, edo rolariek antolatzen dute urtero euskarazko role zera, edo ez dakiz zer, ez? Olako gauzak. Zuk beste bat, nik ikusiko zenukena? Nik batez ere, ez dukin hitzaiten, iritsi naizen ondorietako bat dela esperimentatzeko beharra. Ez? Azkenen, aisialdian diru gutxi moitzen da, ekonomikoki, alaxe. Eta iruditzen zait behar degula esperimentatzeko espazioak, baliabideak, eta horiek gu bakarrik ezen ditugula sortu. Bai antolatuan eta ez antolatuan, bai, esperimentatzeko behar dugu, bai batean eta bai bestean, eta behar dira baliabideak, eta ez ditugu. Eta orduan nekez erantzungo ditugu, sortzen nahi dian beharroiek. Bai. Bai, gero dago beste kontu bat, eskaintzarena, ez da? Gehiago beharko genuke, igual, gauza gehiago, ez da? Fikzio gehiago, joko anitzagoa. Nire gustatuko litzaidak adibidez, mai joko gehiago ikuste euskeraz. Euskera sortutakoak, ez da? Badirudi orain, aurrekoan entzun nuen, pandemiarekin gehiago jokatzen ari garela, bueltatzen ari garela jokatzera familian. Mai jokoak, umeentzako badakite zuek landu izan duzuela. Bai, batzuk atera. Baina, zenbat daude eta helduontzako zenbat mai joko daude euskeraz? Bera, da gutxi, eta esango dizut gehiago. Ez daukate publikoa, beti berdinak dira. Hoi da azkenen euskalgintzan askotan sortzaiten kezka, edo aisialdian ebai. Beti berdinak gabiltza bueltaka gauza horien inguruan. Eta iritsi behar du beste perfil, zabalago batea. Egia dago hain mai jolasak eta gehiago erabili ditugula, eta badagian sortu da hor zerbait, baina guk adibidez ez dugu izumatu. Orduan, eta gauza horiek ateratzeko, pertsona, elkarte edo enpresa bat hasten danen olako zerbait euskeraz aterako dut, arriskatzen nahi da. Eta arriskatzen den horretan, behar ditugu baliabideak, behar ditugu gauza horietan esperimentatzeko, ze, karo, pentsatzete bai, lehenengo mai jolasak sortu zianen ere denak ez zutela arrakasta eukiko, orduan euskeraz ere behar dugu esperimentatzeko beharra. Arrakasta lortu arte, ze bidetatik jo, ez? Eta nola iritsi beste publiko baten gana. Eta nola eragin beste publiko baten aisialdian. Bai, igual inkluso apostu, ez dakit, instituzional komunitario batzuk egin, ez da? Eta ez dut esango arautu behar dugunik aisialdia, justo esan edutaren kontrako mezua da, baina agian bai impultso bat eman alako gauzei, eta esatea apostu bat egingo dugu, egon daitezen zenbait elementu aisia euskeraz disfrutatzeko modu garaikideetan esperimentatzeko aukera emango digutenak, ez da? Hoi da, bai, ze guk adibidez momentu honetan ikusten dugu gazteek eta aisialdiaz gozatzeko dauzkaten beste tresna batzuk zeintzuk dian, hoien inguruan ezer gutxi dakigu, guk ere formatu beharko genuke horren inguruan gero bere erantzun ahal izateko, baina eske horrek denak, aisialdia oso eraldatzailea da, ez? Orduan guri eskatzen digu etengabeko formazioa, gazte, aur eta publiko horri erantzun ahal izateko, ez? Eta hoi gainea euskeraz eskaini behar dugu. Eta hortako behar da beste komunitate bat, beste espazio batzuk hitzeiteko, lantzeko, adosteko, ez dituguna gaur egun. Ez da hartu inoiz aisialdia, goazen aisialdia hartzea hildo bezala, ezakit, lan mundua bezala, ez? Goazen lan mundua, eta oso ondo iritz zaitela, goazen lan mundua euskalduntzea eta perfecto, baina goazen aisialdia euskalduntzea, ez? Aisialdia euskaldundu da, azkenean, pertsona batzuk, lehen aipatu dezun bezala, pertsona batzuk nahi izan dutelako oso modu voluntarioan, gero egia da batzuk profesionalizatu gehala, baina azkenen egia da, euskaldundu dela aisialdia, batzun iniziatiba batikan, eta ez, erabaki dalako aisialdian eragitea jungo gea, ez? Bai, eta nik hor sentsazioa dut guzti zadoz nago zurekin. Pizka bat atzean gelditu garela, baina ez dut uste berandu egidenik. Uste dut badela momentu interesante bat saiakera berriak egiteko. Nik hor, garatu didazu 3 urte barru, ezta? Gustatuko litzaidak beste gauza bat, 3 urte barru, eta lotuta apur bat inguru digitala eta aisiaren estrategiko dotasuna, 2 elementu hauek. Gustatuko litzaidak plataforma bat edo batzuk egotea,
euskera sortzen den ikusentzunezko, bai irrati, bai telebista, bai inkluso literaturara, sarbide logiko bat eukitzeko. Nik sarbide eukin alizatea, telefono mobiletik, normaltasunez, telebistako edukietara, irratiko edukietara, lasaitasun osoz. Eta hori, horrek lekua izatea nire gure etxeko altabozetan, gure etxeko pantailetan, gure poltsikoko gailuetan, ezta? Gauzak eskatzen astearren, Olentzero hori... Ez, azkena, amesteko zea hontan, alaxe da, bai. Negi baita gustatuko litzaiakena adibidez, aisialdiko ekintza oso indartsuak, erakargarriak, asmatzea horrekin. Bai, ze azkenen bai iristen geha gazten gana, horren gana, familien gana, baino guretikan adibidez, gustatuko litzaidake asmatzeak klabe horrekin, ez? Bai. Nik beti izateet, ez da ho... Evento mailan, ez? Bai, ez da ho ezer, nik formatzitutenen ez hitzaileak ez dizuet esango adibidez, euskeraz gaztek hitzeiteko hau behar da, ze pilula magikoa baindikan ez da asmatu. Baina bai asmatzeak gehiago gazteak, aurrak ikaragarri erakarriko lituzken zerbaitekin, ez? Bai. Eta eskizun dut irudikatu, baina bai... bi adibide jartzearen, igual, bertso txapelketa nagusia edo Durango azoka, ez da? Izan daitezke, holan, evento gertakizun... Garrantzitsu horretakok, hoi, baina aurreta gazten aisialdian adibidez gurera etorrita, ez? Gustatuko litzaidake asmatzea holako zerbaitekin. Uste dut, amaitzeko... Zuntu ikusten, Paul, sentitzen dut. Galderak. Nik zoka mobila hemen, Bai. Aisialdi askean hizkuntza arautzea posible da? Euskara gaientzeko planifikazioa egin daiteke? Jo, ez dakit hori zuretzako galdera dela iruditzen zait. Aisialdi askean hizkuntza ezin da arautu, baina nik usten detena da, eragin daitekela. Azkenen eskaini behar ditugu baliabideak, aisialdi aske horretan euskeraz gozatzeko. Ez balen behar baliabideak, ez arautu, ez eragin. Baina, indezakeguna da eragin. Askea danez, autua askedan horretan, eragin. Eta eragiteko, lehen zete genuen hortan, ez? Tresna asko, anitzak, eta jator zuzen horretan, baina baitare bestelakoak. Bai, eta nik igual okurritzen zaidana da eredugarriak, ez da? Niretzako Pirritx eta Porrotx eta Mari Bototx adibidez, badira horrelako zerbait. Eredugarriak diren, bai balio eta bai hizkuntza mailan ez naiz aditua, Baina ondo egindako gauzak eginez gero, eredu edo referentzia egokiak eskainiz gero, lortu dezakezu trakzioa eta ez da beharrezkoa arautzea, ez da? Arautua ez da eragitea. Eragitea modu aske baten askoz eraginkorragoa da. Askoz eraginkorragoa da. Bakoitzan autua hori askoz eraginkorragoa da, ez? Bai, nik ere horrela ikusten dut. Modu libre baten iten deunen. Mundu digitalizatu eta globalizatuan, kulturan bezala, ez alzaizuegako iruditzen euskal aisialdi sistema osatzea eta hori praktika komunitateekin loturak lantzea, niri bai. Niri bai, niri klabe bat iruditzen zait. Bai, beharrezkoa gaina. Bai, eta biak aipatu duguna, serio hartzea aisiaren esparrua, eta bestetik aitortzea eta bizibilitatea eta inkluso laguntza eskaintzea praktika komunitate eta interes komunitate hoiei. Bai, gure aldera kartzea aize berri hauek, ez da? Hoi da. Eta azkena, euskaraz ez dagoenean zer egin? Film, liburu, web, rol joko, etengabe espainieraz Hego Euskal Herrian, 100% edertu ulertzen dugu. Euskaraz ezin denean, espainieratik urruntzea ez alda garrantzitsua. Jo, igual bai, horre uste dut ez lago jitjekek esaten zuela, ez da? Berarentzat ingelesa zela apur bat, hartzen zuen olako lingua franka bezala, eta horren esaten zuen ingelesera saltatzea interesgarri izan daitekela zenbait komunitaterentzat. Eta nik inoiz hori pentsatu izan dut, niretzat zenbait referente espainiar edo frantziar saltatu ditu zuzenean, ingelesera jo dudalako adibidez, ezta? Etorkizunen agian txineraz edo errusieraz kontsumitu izango ditugu. Nik daukadan esperientzia apurrean, espainierazko testuak ere praktika komunitatek itzuli ditzakete haien jardunean, eta hori ere interesgarria da. Zuk zelan ikusten duzun? Nik ez dakit hain garbi daukaten. Nik uste diskursoa edo barruan dauzkagun uste horietatik hasi behar deula aldatzen. Hizkuntza guztiak dira aberastasuna. Azkenen pertsona batentzat gaztelera jakitea ere aberatsa da denontzat. Baina hortikan balio berdinean. Eta hortan faiatzen dugu, ez? Azkenen hizkuntza hegemoniko horiei ematen diogu balio asko zaundigoa eta hortikan daukaten indarra.
Agian, balio hori parekatuko bagenu, orduan gazteleraz, ingelesez, frantsesez kontsumitu berdingo luke. Baina kasu honetan, bai, gazteleraz kontsumitze horrek ekartzen diola euskarari pixka bat kalteitea, ez? Orduan, ezakit, denak ere gaitasuna ote dauzkagun gauzak kontsumitzeko ingelesez edo etorkizunean txinoz eta errusiarez, eta hori ere realitate bat da azkenen, ez? Elebidunak gera eleanitzak izan gaitezke, baina nik uste balioa, eta hortan blanketa handia daola, hezkuntza formalean, ez formalean, eta eremu askoetan, hori, hezkuntza imatezaien balio horretan lan egitea. Bai, eta agian euskarak hor baditu abantaila batzuk oraindik praktika jarri ez dituenak, ezta? Aiziaren eremuan gertutasun kulturala, umore propioa, referentzia hurbilagoak, ez dakit, egon daitezke euskarazko produkzioa, euskarazko aukerak. Erazo handinetako bat. Bai. Eta uste dut jandugula denpora. Ez, nik apurrota maitzearen, asko ikasi dudala zurekin hitz egiten. Nik uste dut aiziaren kuestioa serio hartzeko eta baikortasunez hartzeko momentu interesgarri batean gaudela. 2020, pandemia betean, zuk esan duzun bezala gauza batzuk baloratzen hasi gara galdu ditugunean, eta agian aizia euskeraz berpentsatzeko momentu klabe batean gaude. Bai, ados, jendea galdetzen ditenen zen muza hodete horretan esaten dut, gezurra emateko baino gauza hon batzuk ekarri dizkio. Eta gaude, iritsi gehan momentu batea, benetan gauza hauek planteatzen hasi geana. Orduan nik uste eutxi barko geniokela horri, eta aurrea behi da, dauzkagun aukera guzti horiekin ezingo dugu hasi ze asko daukagu iteko, baina gauza batzukin hasi gaitezke. Eta berdinetzako irikiazu mundu bat, zenetzako beti oso interesgarria mundu digitala, baina ni gelitu nintzen pixka bat soka salton batzutan ez, eta behar deuguke bai berritu, eta berrikuntza horretan, zuk landu dezun mundu guztioi, eta oaindikan pendiente haukat rol joku bat euskera ziteko. Eingo dugu orduan. Eskerrik asko guztioi, eta horreko arte. Plazer bat.